Gokoguna oso berezia da, ore bada eta onkitzu danago. Batez ere, hemen zaintzen eraldaketa eta aurrera eramateko benetako pertsona eta agente guztiak topatzen ditudalako. Eskerrak eman nahi ditut posible egin duen orori, batez ere Gipuzkoako Foru Aldundiari, Usurbilgo Udalari, Usurbilgo zaintza ekosistema osatzen duzuen guztioi. Norbanako pertsona, gizarte zerbitzu zein osasun zerbitzuetako ordezkariei, familiakide, zaintza profesional, zerbitzu kudeak eta komunitate eta elkarteetako ordezkariei. Baita ere Matia Fundazioari, Patronato eta Matia Institutuari, Rehabiteko ekipoari, irureta eraikuntzei eta bar luze bat. Gure etxea guk eraikitzen dugu, gure espazioa da, non bertan guk hartzen ditugu gure erabakiak. Gure identitatea gordetzen dugu, gure bizi proiektu eraikitzen dugu, eta gure emozio eta balorekin batera gainera. Ideia nagusi honekin jaiotzen da Egurtzegi. Egurtzegi beti amestu dugun toki bat da, bizi eta bizitzeko toki bat da, historiak partekatzen diren tokia, non hizkuntza eta begirada berdin bat arnasten den zaintza kontuetan. Pertsonei erantzuna ematen dien toki bat da, ahots guztiak eta parte hartze guztiak sartzen direlarik bertan. Tokia txegin bada, zoriontsu izatekoa eta mundu eta bide honetan etxe bat gehiago. Eta proiektua bultzatu duzuen pertsona orori nire eskerrik beroenak. Mila esker guzti hori.